Udaberriko jaiekin jarraitzen dugu, hau poza hau. Asteburu honetan Urduña eta Etxegoienen txanda da. Zehazki 8 maioetan izango ditugu. Gastronomia lehiak eta aurrentzako ekintzak, musika asko asteburu osoan zehar eta igandean pilota partidak. Gogoratu gauetan tren zerbitzu berezia egongo dela. Larun batean, Etxegoienen mesa maiketako eta erromeria. Orozkon bordatu aldarrikatzaile tailerra. Artzinegako gaztelekuan talo tailerra eta estrategia jokoak. Laudion, herritik bizita gidatua eta tokiko orkideak ezagutzeko bizita antzestua. Aretan barjaula travestiarekin itzaldia eta Orbeko etxean potekumeak urteurren jaia. Igandean Gardeako jaien azken eguna, paella eta tortilla txapelketarekin. Artzinegako gaztelekuan zientzia tailerra eta asalto a la banda jokoa. Orain bai, astebururako prest gaude. Falta zaigun bakarra hurrengoa ozen esatea da. Gora Urduña eta gora 8 maio!